Donostiako zinemaldiko azken txanpan sartzen ari gara, eta gaur konfinamendu garaian sortutako lan baten berri emango digu bere zuzendariak. Telmo Esnal etorriko zaigu bisitan. Bestetik sail ofizialaren errepasoa egingo du Arkaitz Basterra Euskadi Irratiko kritikariak. Eta gainera baditugu eduki gehiago, hau guztia Zurriolako butaka saioan zuentzat. Ongi etorri. Zinemira sailean aurkeztu diren lanen artean bitxienetako bat da Telmo Esnalen Urtzen. Eta gurekin daukagu gaur, Telmo, kaixo? Kaixo, somos ondo gustoa. Gustora? Bai, gaina ura etorri zaigu, eurilare bai eta seinale ona. Ura, Urtzen, Bai. Urtzen zuari zara Urtzen. Bueno, urtzen baino, ez dakit, uretan edo itsasoan murgildu naiz pixkat, ez? Pablo Azkueren ipuina oinarri hartuta ur izenekoa, eta kontzientzia eta itsasoa hitz egiten duna. Eta pixkat mundu hortan murgildu naiz. Ikusle bezala jokatu dut pelikula honetan. Aurkitzen dituen informazioak eta pixkat ordenean jarri eta eskaintzeko publikoari, ez? Konfinamenduan sortu zenuen lan bada, edo bintzat ideia hor sortu zen, ez da? Bueno, ideia aspalditik dago, eta da, ipuina hor dantza egiten nahi nitzalaia Pablo Zaustarra da, ni bezala, eta gerturatu zitzaidan, da ipuina eman zian, da irakurri nun, da gustatzen zitzaidan, baina enekin ze forma eman proiektori, ez? Eta egia da, ibili naizela, dantza orkesten ibili naizelen Argentinan edo Estatu Batuetan, kamaratxo bat ematen nun, da iguazura joten nintzen, eta sartzen nun uretan, eta Patagonian ere bai, eta enekin zertako, baina bai itxialdian, etortzen dela txinpart hori edo txispa hori erabakitzeko hola egiten badet, eta zintzen jolasten, grabatzen, aurkitzen ditun gauzak, eta pixka bat forma hortxe eman nion, ez? Konfinamendua oso produktiboa agertzen duzu, agertzen da. Zinean, ez dakit hainbesterako izan zen? Bueno, nik uste denoi gertatu zaigula, ez? Etxean zaudela hainbeste ordu eta etxeala inoa moitzen, orduan daukaztu denbora egiteko denetik. Ez? Zenbat denbora kentzen digun konsumismoak, ez? Bai, denetik egiten duzu, denetik gainera, esloveno ikasi, hori egia da? Bai, hainitz, pelikulan azaltzen den guztia egiten nahi nintzen. Ez dut gidoi bat idatzi hortarako, ze ondo geratuko da aguakateak jartzea uretan aberatatzen sustaitzen den, da hori. Ez da oiko lan sistema bezala, ez? Ez dut gidoi bat eta horri jarri? Ez, egin detena da, hainbat gauza egiten dituna normalean, pentsatu nun, hau agian ondo geratuko da. Eta jun naiz, segunetatzen bat bideo nuzkan, sarreran bat egin behar nino transizio antzekoak, eta dantzare egia da, grabatzen nahi nitzala, San Pedron erakusten ibili nintzen, dantza emakume talde handi bati, eta zarautzen ere bai, eta norbaitek esan zidan, zeratik ez dituk bideoak egiten da, zinitzen bideo egiten da, gero, otu zitzaidan, igual ondo legokela jartzea baitare pelikulan, eta egiten ditudan gauz guzti horiek, egin ditut normalean, edo nahikoa normalean, agian, euskalo. Ikusten zaitu ikerketa antzeko bat egiten, ez? Zure bakardadetik edo? Bai. Azteko Eduard Hopperren kuadro hori daukaztu? Bueno, hortxe dago, baina, ordenaio erosinunetik asko gustatzen zait kuadro hori, eta hortxe jarri nun, da hortxe dago. Bakardadeak islatzeko primerakoa, ez? Eduard Hopper orokorrean. Bai. Ez, berak oso ondo azaltzen du, ez? Bai. Eta munduan gaudela harremanetan jende askorekin, baina funtsean bakarrik gaudela. Bai. Baina norbaitek esango du, ze ondo pentsauta da hori hor jartzea, ez? Eta islatzen dula pixka bakardade hori, baina ez dago, ez dut hainbeste pentsatu. Pena, ez? Ona da, reflexio oso ona da. Ematen du nahi dela. Esango nuke gainera, gerora egin duzen zerbait dela. Esango nuke nire bizitza hola dela igual, eta horregatik dagoela. Baina, azkenean bakardadeak ere badaka kutsu peioratiko denatiko bat, ez? Ez du zertan izan, ez? Azkenean bakarrik jaio gara. Nik uste, nik beste reflexio batea iritsi dezena pelikulain ondoren
eta taparri egiten den nire buruaz, eta esatet, oantxe neukan unean nire buruarekin egoteko, eta ez naiz kapaz izan net pelikula bat. Zera normala naizen, ez? Igual zan momentu bat egoteko zeure buruarekin, hausnartu, pentsatu. Zeure buruarekin egon zara? Egon naiz, gaina esan behar dut, ez detela, konfinamentua hasieran enula pelikularekin hainitzan beste gauz bat idazten, erdi konfinautan egon jaurretik, hainitzan beste gidoi bat lan zen, laguntzetara bidali nuna, eta ondoren hasi nintzen pelikulak ikusten, liburuak irakurtzen, eta halako batean txispa bat etorri zitzaidan, baina ez zan martxoan izan zen, ja nahiko aurreratuta konfinamentua. Bakizu, Isaac Dinesen idazleak Memorias de Afrika idatzi zuenak. Esan zuen, hori erabili dezakezu, noiz bait, munduko bin guztiak konpontzen direla gaziarekin, malkoak, izerdia edo itsasoko ura. Bueno, hor dago pelikularen ardatz nagusia, ez? Pablo berak esaten du, eta filmean ikusten da, esaten du, 70% planeta itsasoa da, 70%, eta gu gizaki bezala 70% ura gea, baina izerdia botatzeakoan edo negarriteakoan urgazia da. Eta hor, baitare egiten itsasoa, eta berak esaten duenez itsasoa gea, ez? Eta joku bat iten du euskerarekin, gezurra zer dan, ezurra eta... Hori oso bitxia. Askoren artean hori ere aipatzen da, ez? Euskerak edo hizkuntzak zeharreman daukan edo gureak, euskerak bereziki daukala harremana urarekin. Bai, bueno, hori da, berak azaltzen du teoria bat, bera ez da ez filologa ezer, eta, bueno, normala dan bezala inork onartuko ez duna, baina baziran, bere garaian kapanaga bat adibidez, ur eta iz ere itsasoarekin hotze zitunak. Ezur, hitza oso jarri zaiolako gero, baina ezur da... Urik ez daukana, gure gorputzan da hoxe da, ezurra da, urik ez daukana, ez? Gezurra? Pablok esango luken bezala, egia, gezurra, urgeza baldima da, egia urgaziaren berdu itsasoan. Berak dio eta niri, ipuina irakurri nuen asko interesatu zitzaidan hori eta beste joko asko egiten ditunak eta horregatik neukan beti buruan enekin nola forma eman koherentea izan nahi nun baitare zerbait egiterakoan histori horrekin eta bere filosofia baldin bada geratu inbar deula geratu, guztien batean eta besteak horrika, eta agian horregatik ez, geratu gehanen atera da txispa eta modua kontatzeko historia hau. Ekologista ere bada, ez? Bai, ezken ikusten badauka puntu ekologista, noski. Noski, azkenean itsasora botatzen ditugu gure zabor guztiak, ez? Orain ere, lenguan jaso nun, kuriso da, jasotzen dituzu denbora guztian WhatsApp eta ez dakit, kaiu pila bat, arrainak, maskarien gomakin engantxauta eta hilzorian, eta berriz ere haigea, ez dakit, bazirudien itxialdian zerbait aldatuko zala eta ez dakit, momentua zala naturarekin bat egiteko eta aldatzeko hainbat gauza eta nik sensazioa daukat berdin jarritze dugula eta agian okerrago. Oso diagarria izan zen etxialdian hainbat irudi ikusi genitula naturak zibilizazioa hartu egin zuela. Oso denbora gutxian, gainera. Bere bazterako animaliak agertzen ziren egitea. Eta nik ere igertzen una zen, lehiotik begiratu zerura eta sano, hitza ez, begiratzen zinun, sano eta zenbat ilunargitze polit izan dian aurtengo udan, nik ez dut uste kasualidadea denik, baiz eta jetxida kontaminazioa pila bat, eta igerriten da, bere ala. Beraz, lurrak eta urak badute sendatzeko oso almen handia, ez?
badirudi baiet, nik ez dakit, baina badago jendea hor sendatzen duena urakin urtetan zehar ibilidana sendatzen, eta gaur egun astuta ditugunak, ez? Lehenekin ton bat edo... Urbedeinkatua hori zezentatuko. Urbedeinkatua... Bedeinkatzik baldo, zeo ze. Horria, aipatzen duzu ez duzu erlijio aldetik planteatzen, baina bai, zenbateraino daukaten garrantzia hitzek, ez? Hitzek eta gu ura garen ez ere, gure ur hori kutsatu daitekela edo garbitu daitekela hitzen bitartez. Bai, hor dago, ez dakit, Masaru Emoton esperimento horiek hitzarekin jolasten dutenak, eta baita ere Goio Iturregik egindako labur hori azaltzen dena pelikulan, ze eragin daukan urak, segun eta ze hitz esate duzunen, hitz ederra esate duzunen gauza ederra pasatzea, eta hitz gaiztoak edo txarrak esate dizkiozunen ur hori zimeltzen edo juten da, eta, karo, gu gizakiak gea, 170 ura baldin magea, horiek gertatze guri. Eta maltratu hau lasten da, beti baita ere ez hitz txarrekin, eta pixkanaka juten da, pertsona hori pixkate zimeltzen edo lehortzen edo ez dakit, eta... Utzen ere bada, nolabait, elkarren zaintzari buruzko refleksio bat, ez? Bueno, azkenean, denok era parte, ez dakit, beste refleksio polit bat bada hor, ez dena ez dago hemen zurik edo beltzeitan agia ondar kolorekoak, ez? Eta, karo, beti, ez dakit, askotan badirudi behar degula aurkari bat, gurea sendotzeko edo, ez? Pablo, uste Pablo. Polarizatuta galdera, ez? Bai, alde batera edo beste. Bai, eta azkenean, ez, eta beti egea, ez dakit, 170 ura baldin magea, ur hori mundu, planetan, dagoen ura zikloa egiten du, eta itxasotik gertzen da, uria bezala erortzen da, eta berriz ere itxasoa da, eta zikloa da, eta orduan, gure ura baldin magea, horren parte gea, beraz, ura denok 70 hortan berdinak gea. Kontu da, ur gehiago ez dela egiten, ez da generatzen ura. Ur berdina da. Bai, a ber, eske nik uste bai, a ber, ez da, bai, 170 baldin bada beti da, 170, karo, bai. Hori da, bai, eta, bueno, Pablo berak esaten du, ez, igual, analizatuko bagenu molekula uraren zer dagoen, hor lortuko, baina badakit, badaudela, ze, nahiz eta pelikulan azaldu ez, hori, jakin nun, zegoela jendea analizatzen, hori, informazioa, uraren informazioa, baina, bueno, ja, esan beste... Informazioa energetikoa, azkenean. Bai. Energetikoa edo antzinagatik datorren informazioa ez dakit, mundu bada. Hor da saltzen da beste pertsona bat, Goio Iturregi, beti ezait, goratzen ez, deitu behar dio beste tipo bati, eta zan jo, eske ja, benetan, uste ja, baina ez pelikulan saltzeko, iretzat. Ikasmen bezala. Eta hor dakat pendiente, gaur dator estrenora bea, eta baditu beste ideia batzuk, eta jorratu behar ditugunak, eta zantzia, bale, ongo geha, eta, a ber, hori da, ni iritsi naizen puntu batea, eta, interesatzea jo nahi badu sakondu, hor mundu bat da. Aktore lanetan ere ikusi zaitu, denok nola baita ibilen gara, gure lanean ez diren gauzak egiten, ez teknikari makilladoren ere kasuan. Bai, Arreztatzaile eta zu aktore. Bai, grazia egiten ditze, beti egindetan, ez dut izanik izango, baina aktore batzu beti izaten ziaten nik inberdula aktore bezala, eta zuzendarin bat edo beste izaten zian beti, noiz baita idatziko dira zerbait ditza, baina inorketzik eman aukeraik. Bueno, 8 pedidos basko zean azaltzen nahi. Eta zian aukerik ematen da nire burua jarri. Ez, azkenean, ez zan nire asmoa, baina ez zion beste erramintarik neukan kontatzeko, eta esan nuen hola inbertzala, eta nahiko larri nire burua ikusten batzutan, baina, bueno, kapasa izan naiz,
Gero ja itxialdia bukatu zanen, da erakutsi nionen Lorani eta Manesekin, beste montatzaileekin, Zalostarrekin, ja elkarlanean eginan aurretik eta hola, eta Lorani erakutsi nioen da, zaten nion, ni pixkatolan ere burua, baina kontuatzen ginen beharrezko pertsonai bat zala, ez da, agian, kapazea izan naiz, beste bat, narratzaile bat ikusteko, Oaindikan, momentu batzutan, hola, bai, kosta zail, baina lortu dut, bai. Zezabiltzun zuri. Honek, fikzio oso politak egiteko nago luke, ez duzu pentsatu? Bueno, azkenean Pablo ipuin hartzen badezu, egin daiteke, ez dakit, olentzero berri bat, Euskal Herriarentzat, ez? Eta interesgarria, pertsonai mitologiko bezala, oso interesgarria izango litzateke. Baina hasiko ginean egiten, justu urrek nahi ez duena, ez? Berriz ere, hori, edo, ez dakit, haundikeri bat. Haundikeri bat egingo genuke, nik uste. Eta nik adibidez, enuen hori egin nahi, gaina, dantzatik netorren eta dantzan antzeko zerbait egin ziteke, baina zitzaidan, ez dakit. Oso polita da, oso preziosita. Bai. Honekin ez dakazen ikusi dago. Ez da, pelikula honekin ez, baina bai uripuinarekin egin zitekela olako zerbait, ez. Baina niri ez dakit, zitzaidan iruditzen hori zan da bidea, eta hola atea da, eta ez dakit. Ze proiektu da esan? Printzipioz, ez daukat, eskuartean badauzkat gauza, baina ezin da, lehen komentatu dutena, idazten hain itzala eta oan dia zinemaldia pasatzen da, eta berriz ere lasaitasunera iriste ganen, berriz ere hasiko naiz gidoi horri beste buelta bat ematen. Ez dakit nik zuzentzeko moduko gidoia da, edo beste norbaitentzat izan diteken. Beste alde batetik beste proiektu bat badaukat hor erdibiderauta, baina dena geldik dago, gaur egun ja dana dago. Bai, geldik? Bueno, behintzat, bai, ez dakit. Ez dakigu? Oso komplikatu dago. Bakizu, azkenean krisi guztietan gure sektorea, kultura oroar lehenengoa dela jasotzen dena, ez? Deigarria dela, zenbat kontsumitu dugun, zu lehenengoak, nik denok kontsumitu dugun kontura, eta nola liteke alde batera geratzea krisia garain. Bueno, eske kulturak begiak zabaltzea ditu eta hori ez da interesgarri. Egia da? Bai. Baina, bueno, urteetan eta mendeetan bizira onduen zerbait da. Bueno, ni zine egiten lanean 88an edo ingo nuken lehenengo pelikula eta ja garai hartan krisian zegoen zinea eta jarraitzen dut, eta krisialdi bakoitza ez da zenbat krisi pasaitugun, hau krisi sanitarioa da, baina sanitarioa baino ja ekonomikoa bilakatu da, berehala, orduan, beste bat. Eta hau pasako da, eta beste 5 urte eta beste krisi bat asmatuko dugu, eta venga, aurrera. Segurazki bidean geratuko dira? Bai, beti pasatzen da bezala. Telma, sorte onona proiektu honekin, lan honekin. Ze irten bide izan dezake horrelako proiektu honekin? Bueno, gertatzen dena pelikula hau egindan bezala, eta, txukun geratu da, eta intentzia beti da erakustea pelikula, baina, gaur eguneko egoerarekin nola dauden zineak, tarte egitea, holako proiektu txikiari zaila izango da, baina gu borroka ingo dugu. Uste, pentsatzen nahi geha, igual Gabona inguruan izan ditekela garai ona, abendu erdialdea edo hasieran, edo bestela ja datorren urte arte itxoin, zer gertatzen di joan aforoekin, gauza hauekin, porque, claro, ja lehen jende gutxi juten bazan zinetana, eta gaur egun ja aforoa erdira jarri bada, eta jendea beldurrez baldin bada zinaretora juteko. Leku seguruena, da, antzaki bat momentu honetan. Bai. Inor ez inorekin lengua komentatzen gertatzen baiakin, kultura segurua da ere bat. Autosabari askoz gehiago, lantokia baina askoz gehiago. Bai. Taberna baina askoz gehiago.
autobusak eta trenak eta abioiak eta baino askoz gehiago. Eta gainea jantziten du pertsona, eta hori importantea. Eskerrak. Amai eskertzen datortzen. Zuei, kombinatzari. Aurten Donostia sari bakarra emango du zinemaldiak. COVID garaiak izan du zerikusirik horrekin noski, zinemaldiko zuzendaritzak esan digunez. Viggo Mortensen aktoreak jasoko du eta guk beraren inguruko soslaia prestatu dizuegu. Viggo Mortensen New Yorken jaio zen 1958an. Argentinan bizi izan zen haurtzaroko zati handi batean, eta jaioterrira itzulita arte dramatikoa ikasi eta antzerkigintzan lan egin zuen. Zinemako lehen pertsonaia Witness filmean jokatu zuen 1985an. Baserritar Amish batena egin zuen bertan. Hastapenetan genero zinema landu zuen. Leatherface, Texas Chainsaw Massacre 3 eta Young Guns 2 filmetan parte hartu zuen. Laster lortu zituen protagonista paperak. Esaterako, Prison filmeko preso misteriotsua, anaia nagusia izan zen kultuzko The Reflecting Skin filmean eta Vietnamgo veterano bat The Indian Runner filmean. 1980ko hamarkadan zinemagile garrantzitsuekin egin zuen lan. Brian De Palma, Carlitos Way filmean, Tony Scott, Crimson Tide, Jane Campion, The Portrait of a Lady, eta Ridley Scott, G.I. Jane. The position of the sun along its ecliptic. These are just a few of the things I control in my world. Milurteko aldatzearekin batera, bereganatu zuen Mortensenek ospe handiena, Eraztunen Jauna trilogia fantastikoari esker. Ikusleen aldetik arrakasta handia izan zuen trilogia horretan. Aragorn pertsonaia jokatuz. Gerora ere zuen ezpata baztertu, Espainiako urrezko mendeko kapitain ausart baten papera jokatu baitzuen Ala Triste filmean. Iragan ilunak bapatean jazarritako gizonezko arrunt bat ere izan zen A History of Violence filmean. Eastern Promises filmak bestalde, Oscar sarirako lehen izendapena ekarri zion. Azken hamarkadan, beste literatura egokitzapen batzuetan parte hartu du. Hala nola, The Road eta On the Road. Bere talentua erakutsi du aktore eta ekoizle gisa Argentinako zenbait filmetan, esate baterako Todos tenemos un plan eta Jauja. Hollywoodeko Oscar sarietarako azken bi izendapenak berriz, Captain Fantastic eta Green Book filmei esker lortu ditu aktoreak. Filmen interpretazioa, idazketa, ekoizpena eta zuzendaritza ez ezik, Mortensenek bestelako arteak ere jorratzen ditu, hala nola, pintura, musika, argazkigintza eta literatura. Perceval Press argitaletxe independentearen sortzailea ere bada, artean, idazketa kritikoan eta poesian espezializatuta dago haren argitaletxea. How insides work, what we are, she was, why we go, she stays. Donostia saria jasotzeaz gain, Donostiako zinemaldian Falling filma aurkeztuko du Mortensenek, zuzendari gisa duen lehena. Filmak amaiera eman zion Sundance-eko zinema jaialdiari eta Cannesko zinema jaialdiak hautatutako filmen artean dago. Lance Henriksen eta Mortensen bera aita semen rolean ari dira, bakoitzaren munduak ez du zerikusirik bestearekin eta mundu horiek talka egingo dute familia drama batean. Pelikula urriaren 2an iritsiko da Hego Euskal Herriko zinema aretoetara. I know what you're trying to do. You are such an asshole. And you're a fucking pansy. I'm trying to help you, Dad. Heaven doesn't want him and hell keeps sending him back. Kanaldudeko erreportariak neka ezinak dira eta gaur ere prestatu digute zerbait ze ezusteko prestatu diguten.
egiten dut lana zinemaldirako, zinemaldiaren argazkiak atetzen. Bagaude aurten 4 laguneko talde bat, 4 argazkilari gera, eta zinemaldian gertatzen den guztiaren argazkiak egiten ditugu. Iaztik dena aldatu da. Covida dela eta aurtengo zinemaldia asko aldatu da. Lehenengo gauza, nerezako arraruena dena edo gehien txokatzen diana da, niri gustatzen zait, zinemaldiak jendearekin edo ikuslekin daukan harreman hori, ez da etortzen diren izar guztiei nola jendea pilatzen den, fan fenomen hori, niri argazkitarako hori asko gustatzen zait. Ondo dago izarrak eta atetzia, baino niri gustatzen zait izar eta jendean arteko harreman hori edo. Eta urten hori ez dago, desagertu eginda, erabat desagertu da. Gu bakarrik gaude eta sekula baino irlago sumatzen dut zinemaldi alde hortatik. Eta gero horren inguruan, noski, Covida dela eta ez dela, neurri pila bat hartu dire, eta guzti hori aldatu da. Denak lehenengo gauza, maskara dugu, jendeari argazkiak egiteko ere, begilak bakarrik geratzen zaizkigu, egia da oso espresiboak dire begilak eta, baino egiten diozu, ez dakit aurreko gunean, Johnny Depp etorri zen, eta maskarakin, eta lehenengoa oso ez diten da bortitza irudia, egia da gero, kendu arazten diogu, usten zaie maskara kentzen, bakarrik baldin baude, distantziak mantentzen bai, orduan, azkenean maskara kentzen dute eta ari gera zeo zer lortzen. Dena daukagu sentsazio bat zinemaldian gabiltzanok nolabait jendea daukagula guri begira. Egin behar dugu, distantziak mantendu behar ditugu, baina horrez gain egiten ari garenaren itxura ere eman behar dugu. Esaten dute, kontuz ibili, zuen artean ez zaitezte jendegi elkartu, zinemaldiko langileak ere ez gehiegi elkartu zuen artean. Hor daude bi gauza, alde batik itxura, baina beste alde batetik gutako bati positibo ematen baldin badio eta argazkilari guztiak elkarrekin baldin baditza egun guztia bazkaltzen eta afaltzen, bateri positibo ematen badio beste guztiak ere etxera joan behar dire. Orduan ez zaigu komeni harremanetarako, zinemaldiak gure artean ematen digun harreman horietarako oso arraro ari da izaten. Nik zinemaldian daramatzat, zinemaldiari argazkiak egiten 21 urte edolako zerbait, baina zinemaldiarentzako nik ustea urten 6. urtia dela. Ez dut kontatu, baina 5 pasei izango dire. Ematen dit lana, eta ematen dit lanetik espero dugun etekin ekonomiko hori neurri batean, baina bestela modu profesionalean, freelance bezala gabiltzanok, iaia egunero saldu behar dugu gure burua, baina hor egon behar da, eta honek bai ematen dizu, guzti hori ematen dizu harremana kultura munduko jende askorekin. Ematen dizu harremana kanpoko argazkilari askorekin. Gero bai, ematen dizkit, Johnny Deppen argazkiak, ematen dizkit, nizer dakit, iaz Jennifer Connelly, edo iaz hori dela 2 urte, atzo Matt Dillon, holako post txiki batzuk ematen dizkizu, ez da, baina holakoa dire, post oso txikiak, posik egin dut argazkia polita atera da, baina profesionalki ez dut uste horrek inora eramango nahuenik. Orduan nik uste dut lana da, eta lan interesgarri bat, eta lanak beti ematen dizu zer ikasi. Programaren bukaeran beti izaten dugu kritikari edo kazetariren bat zinemaldiaz hitz egiteko, eta gaurkoan Arkaiz Basterra Euskadi Irratiko kritikaria etorri da. Zine kritikaria. Bai, ongi etorri. Eskerrik asko. Ze moduz dara, zuk sail ofiziala aztertzen duzu, ez? Bai, nik sail ofiziala bakarrik jarraitzen dut, bai. Eta aurtengoa? Bueno, aurtengoa, nik egia esan esperantza haundia neukan aurten sail ofizialaren maila azken urteko altuena izango zela. Ze, beste A kategoriako jaialdi batzuk ez dira gertatu, Locarno edo Karlo Ibari bezalakoak. Edo Cannes. Edo Cannes, Cannesek ala eta guztiz bez selekzio bat egin du, naiz eta festivala gertatu ez den. Eta nik uste nuen, izan dituzte urteko pelikula guztiak non aukeratu. Baina, emaitza ez da horren ona izaten ari,
eta, bueno, aldugunarekin, hor gozatzen, aldugunarekin, eta besteak sufritzen, ez? Eta zerrat pentsatzen duzu dela aukerak eta txar hori? Irizpide kontu bat, gustoa, zer? Zaila da jakitea eta beraien buruan jartzea. Aurten 13 pelikula bakarri daude lehiaketan, bueno, esan dutenaren arabera, film gutxiago egon zitezkeen, azkenean COVID-aren asuntuagatik pase gutxiago daitezkelako eta horrela. Baina horietatik 5 Canneseko selekziotik hartu dituzte, orduan... Hainbeste aipatzen den Canneseko zigilua, ez da? Canneseko zigilua, eta Canneseko zigilutik etorri direnape, pare bat kenduta besteak nahiko eskasak. Bueno, venga, esan dana. Baina, bueno, nik uste dut, ara eta guztiz badago gauza bat, adibidez, ikusi genduen pelikula georgiar bat, Canneseko zigilua zeukana. Oso kontroversala izan da, kontroversio handia sortu du, ez? Bai, moduengatik, eta gero, nik uste duten adibidez pelikula hori, jente zen zuten, zergatik Cannesek hartu du pelikula hau? Bueno, badaude arrazoiak beti zergatik pelikula daude leku batzutan, eta beste batzutan ez. Adibidez, pelikula georgiarra da, baina produkzio nagusia frantziarra da. Eta orduan, gobernu frantzezak dirua eman du hor, eta gero badaude arrazoi politikoak baita, ez? Azken finean, Georgia eta Errusiaren artean gatazka dago beti, eta Cannesi gustatzen zaio Errusiaren aurka doazen pelikulak hartzea, adibidez. Bueno, dana da politika hori argi dago, zinean ere. Ez dana, baina politika, dirua, baita be adibidez, badaude banatzaile batzuk, edo telebistatxu bat dirua jartzen dutenak eta orduan beraien pelikula hor nahi dute. Zail ofizialak jaialdi guztietan, ez dira beti, hautaketa taldeak nahi lituzken pelikulak, ez dira denak beraien nahiko lituzketenak. Eta hori gertatzen da leku guztietan, Berlinen, Cannesen, Venezian... Badago merkatu bat, eta merkatu horren arabera hartzen dira edo ez dira hartzen zenbait pelikula. Eta horregatik baita ere adibidez, Donostiako zuzendari berrien sailak dauka horren fama ona. Eta askotan Europako, gure industria barruan izin egia berenaz eta industrian hor nago, ez? Eta entzuten da, jendeak nola komentatzen duen, Donostiako zuzendari berrien saila badala lehiaketarik onenetarikoa Europan. Igual, aske dagoelako merkatu horretatik. Claro, eta hautaketa taldeak hautatu dezake nahi duena. Eta horregatik horri begira ere egoten gara, beti nik zinemailean ezin ditut pelikula horiek ikusi, baina gero zerrenda hartzen dut eta saiatzen naiz zinemailia bukatu ondoren ahal dudanean pelikula horiek ikusten. Asko gertatzen da, ez? Zinemaldian ikusi ahal diren pelikula asko, gero ez dago modurik zinema aretoetan ikusteko eta etxean ere, igual gaur egun etxean errazagoa. Etxean errazago, baina eta guztiz nik horregatik ikuste dut zine jaialdien garrantzia hortan dagoela. Azkenean ikusi itzakegula pelikulak bestela inoiz ez genituzkenak ikusiko, eta nik uste dute horregatik importanta diela zine jaialdiak. Bai, iazkoarekin konparatuta, sail ofiziala hau zer? Basuagoa. Baina basuagoa. Iazkoa eta guztiz izan zen azken urtetako onenetarikoa. Baina iazkoarekin konparatuta basuagoa, baina jaurrekoekin konparatuta oso ziur ez dakit. Baina, 3-4 pelikula egon dira ondo baino hobeto, baina besteak pixka bat erdibidean edo. Nik pena handia eduki dut, El Gran Feiobe adibidez, Matt Dilonek zuzendu duen pelikula, lehiaketan ez egotea. Estreno mundiala izan du hemen, lehiaketatik kanpo jarri dute, zergatia berai jakingo dute, baina pena bat, ze benetan pelikula zoragarria da, eta nik gainera zarien zerrenen jarriko nuke lehiaketan egon balitz. Palmares da hitza. Palmaresean. Ez da izan zuzentzen, baina bada, palmaresa esaten da. Aurteko palmaresa, bukaera ere izten ari gara lakasi, zein gorekatuko zenuke. Nire gustatu zaidan pelikula, edo osoena iruditu zaidana, Druk izan da, Winterbergen pelikula. Niretzako pelikula honek ez nintzateke harrituta geratuko irabaziko balu. Pelikula edo zuzendari edo gidoi edo aktore honenaren sariak, adibidez. Edo zer irabazi dezake. Agian ezer ez du eramango, baina edo zer irabazi dezake. Gero, Pasio Simplea ere izan genuen, pelikula Frantzia eta Belgiarra, eta horrek niretzako adibidez emakumezko aktore honenari saria eraman dezake argi. Bueno, argi, nire iritzi. Kontua da, zu kritikaria zarela, baina kritikari batek nola egiten du. Nolako lana, zenik pentsatu dezaket edo, erabaki dezat zer dudan gustoko eta zer ez. Baina, zuen kasuan... Guztiatu behar gara gustoko duguna alde batera uzten. Ezaten dugunean, adibidez,
Badago pelikula mota bat, adibidez, nire zaidana gustatzen, baina jakin behar dut ikusten pelikula ona den ala ez den. Eta nire gustu pertsonalak alde batera uzten. Bai, hori oso subjetiboa da. Ona ere zer da ona? Bueno, ona, azkenean pelikula batek, maila ezberdinak ditu. Maila ezberdinak esan nahi dudana da, pelikularen barruan. Badago, pelikularen alde intelektuala, gidoia eta ikusten duzuna. Gero alde formala, estetika eta guzti hori, eta gero alde emozionala, bai ere dituen. Azkenean elementu batzuk pelikulak ditu, ala ez ditu. Edo gaizki eginak ditu, era batean ez. Orduan, azkenean, pelikula perfektu bat ez da existitzen. Hori argi dago. Eta existituko balitz, seguru nik aspergarria izango litzateke. Perfekzioa berez, konzeptu bezala ez da existitzen, beraz, zinean ere ez. Eta gauza itxusia da gainera, perfekzioa. Home, gure imperfekzioan jarraitzen badago. Bai, baina, badakigu ikusten pelikula batek, elementu guzti horiek badituen, eta batzutan ez da beharrezko elementu guztiak eukitzea, pelikula hon bat izateko, baina denak badituen bazkenean. Batez be alde emozionala badaukazun, azkenean publikoa irabaziko duzu. Jakina. Azkenean hori da, ez? Hori da. Sentipen kontu bat, ez? Badaude pelikula asko, oso intelektuala direna, baina oso hotzak. Eta, interesgarrek izan daitezke kontenido aldetik, baina ez dizutenak barruan ezer eragiten, ez dinak iristen, ez, era batean. Eta, agian beste pelikula bat, gidoia flojotxoa edo, baina antzeslanak ederra direlako, eta honestoak direlako. Azkenean, ni pertsonalki pelikula bat eskatzen diodana da honestoa izatea. Zintzotasuna. Niretzako hori da lehen gauza. Bai, apaltasunetik egindako lan xume, naiz eta xumea edo superprodukzio bat izan, baina zintzoa izatea. Hori da. Bai, ez saldu nahi izatea pose bat edo, ez? Bai, edo pretentzioz beterikoa, eta nik gustatu hori dela pelikula georgiarra bezala. Gustatu, orduan zuri ez zaizu batera gustatu? Niri papez, niri pelikula hori ez zaite... Txaloak jaso zituen, eta... Jasoko zituen, baina niri ez itzadan bape gustatu. Uste dut, ona eukizuena izan zala, adibidez, pelikula horrek eukizuena da, zuzendari bat daukala. Ni gustatzen zait pelikuletan zuzendari bat dagoela ikustea. Zegero eukidugu adibidez Courtroom 3H pelikula, nik ez dakit hor zuzendariak kafea hartzera juntzen zuzentza tokatzen zitzaionean. Hartu diozu improvisazio puntua. Desagertuta. Ez dugula zuzendariaren ikuspuntua irizpidea ez da aurkitzen. Eta, adibidez, justu pelikula hori dokumental bat da. Baina, niretzako dokumentala eta kazetaritzaren artean ezberdintasun, pelikula eta kazetaritzaren artean ezberdintasun handi bat dago, eta hori da zuzendariaren ikuspuntua. Jakina. Eta hemen, ez daukagu, ez da. Eta georgiarrak badauka. Agian gehiekizkoa, baina... presentzia gehiek... Baina ondo, berak hartu ditu erabaki batzuk, erabaki oso arriskutsuak. Eta nire ustez ez zaizkio oso ondo atera. Baina, hobe hori desagertuta gotea baino. Woody Allenena? Woody Allenena, nik espero nuena. Pelikula flojotxoa, baina Woody Allenen azken 10 urteak bezala. Kontua da, 80 urte azkala. 87 edo ditu. Hori asko da. Asko, baina Manuel de Oliveira 103 urtera arte egon zen pelikulak egiten, eta pelikula honak ziren, naiz eta pelikula sumeak izan azkenak. Baina, niri berdin zait. Nik uste dut Woody Allenek egiten duela nahi duena. Eta ni hori gustatzen zait pila bat. Nik uste dut hori oso argi dagoela. Eta ni gustatzen zait hori pila bat. Berak egiten du nahi duena, eta berdin zaio. Kredituetatik hasita, ez dio parafernal. Aktoreak ere orden alfabetikoan agertzen dira. Bai. Ez dio, komertzialtasunari ere ez dio men egiten edo, ez? Oskarren galara inoiz ez da jun. Adibidez, irabazi zuenan ez da, orduan, nik uste dut, nik errespetua diot, zuzendari bezala, bere antxinako pelikulak asko gustatzen zaizkit, baina azkenak, ez. Hala eta guztiz, beti dauka zerbait, badago dizdira bat edo noiz behinka pelikularen barruan, hor dagoen ez da. Pelikula hau, hala eta guztiz esaten zarez, Europan egin dituen beste pelikulekin konparatuta. Niri, Vicky Cristina Barcelona eta Roma Mon Amour baino gehiago gustatu zaita. Niretzako beste bi horiek oso txarrak dira bere karreran. Naiz eta Vicky Cristina Barcelonarekin hor Penelopek Oskarra eraman zuen eta guzti hori.
Parisen kokatu zuen Everybody Says I Love You? Bueno, Midnight in Paris begon zen, baina hori da, nire ustez Europaren duen onena. Ingalaterrakoak kenduta, Match Point, adibidez bere pelikula ona da, baina bestela Europa kontinentalean esan dezakegu Midnight in Paris beste maila batean dago. Baina berak Paris oso ondo ezagutzen du. Hori da gertatzen zaiona. Woody Allenen pelikula honenak etorri dira, berak ezagutzen duen mundua eragusten duenean. New York, Manhattan, konkretuki. Eta Upper East Side hori. Hori da gure Woody Allen hori da. Europan ibili denean, ibilia turista bat bezala. Eta hori da eragusten dena pelikula, gainezka ez du izkutatzen. Hor ere, aitortu behar zaio zintzotasun handia daukela. Bai. Ez du hartzen protagonista nagusi bezala Donostiako pertsona bat. Hartzen du, New Yorkeko bat, inoiz ez dena Donostian egon. Eta turista bidea egiten du, eta horrela erakusten du. Orduan, zentzu horretan, oso azkarra da. Naiz eta 87 urte izan, azkarra izaten jarraitzen du. Eta nik uste dut, nik uste dut, jendeak zineman erlajatuta badoan, pelikula disfrutatu dezakela. Baina askorik eskatu gabe, pelikulari. Ez dizu bizitza aldatuko. Ez, niri behintzat ez. Eta azken, pelikula gutxi daude bizitza aldatzen dituzutenak, ez? Nik ez dit eskatzen pelikula askori horren beste, baina badaude pelikulak nahiz eta agian aldatu ez, baina bizitza politagoa, zerbait politagoa egiten didatenak. Nora, esate baterako? Ez duzu ikusi, klaro, ofizialen ez dago. Ez dut ikusi. Ikusi behar duzu. Bai. Eta bukatzeko akelarre bai, sail ofizialeko? Bai, nire akelarre zait bat bere gustatu. Baina bapez. Nire ustez bere oinarritik ja faiatzen du eta hori gidoia da. Nire ustez gidoiak ez du funtzionatzen. Edo bintzat guk horrela zelan ikusi dugun ez du funtzionatzen hasieratik bukaerara. Eta orduan, hortik hasita dena da zaila. Zuzendaritza zaila da, aktore lana zaila da, nire ustez, galtzen ziren aktore lanagatik, niretzako zaila da jakitea ze uste dut aktorek ez dute askorik izan zerekin lan egin. Eta horrela oso zaila da, azteko bitxia da zuzendaria gizon bat izatea, ez emakumeen historia bat kontatzen. Nik uste dut, bitxia... Esan pertsonaen arabera, depende nolako gizona den, baina nik uste dut hori ez dela pelikula honen arazoa. Nik uste dut pelikula honen arazoa datorrela gidoi batetik, funtzionatzen ez duen gidoi batetatik. Eta gero ja, agian beste 1000 arazo egon daitezke hortik hasita, baina gidoi txar batekin zaila da pelikula hon bat egitea. Eta personaiak nola dauden irudikatuta? Pertsonaiak ez ditugu ezagutzen. Pelikula bukatzen da eta oraindik ez dakigun hor izan dena hor. Eta orduan, pena bat. Eta bisualki ez da. Nik gertatu zitzaidana da, ez zaidana gustatzen pelikulekin. Historiak ez duenan funtzionatzen ez denaz fijatzen beste gauza guztietan. Eta orduan, hazen zai ikusten beste gauza horiek ere funtzionatzen ez dutela, eta orduan esan duzu, mesedez bukatu da dira pelikula. Pizkat hori gertatu zait pelikula horrekin, baina bueno. Amaia Berasturiren interpretazioan nik igual gori patuko nuke. Ondo, baina zelan pertsonaiak ez daudenain garatuak eta horrela zaila da benetan antzezpen kristona ematea. Oso zaila da. Oso zaila da. Jendeak ezaki, baina aktoreok gaude zuzendariaren esanetara, eta menpe. Eta kontaketaren menpe, eta... Ni hori zine eskolan esan ziguten lehen egunean. Onerako edo txarrerako dena da zuzendariaren kulpa. Horrela da. Ondo dagonean, zuzendaria, hau da, geniala. Baina txar dagoenean, egia da, zuzendariaren arrua da baita. Azkenean, dena dator horren lepoaren gainean. Eta bueno, kasu honetan, aktoreak ondo edo txarto baduden be, zuzendariaren lana da, beraik zuzentzea. Ados nago erabat. Eskerrik asko Arkaitz etortzea. Zeu eri, gobidatzearren. Datorren urtera arte, edo? Espero dezagun. Datorren urtean behukiko dugula, zinemaldia. Eskerrik asko. Zeu eri. Zuzendari berriak sailean, Imanol Raioren Hil kanpaiak filma aurkeztuko dute gaur bertan, eta honen irudiekin bagoaz, bihar arte.
Agur.